irekitzen dugu Audacity aplikazio edo softwarea. Eta lehenengo itxura honetan ikusi dezakegu ohiko elementuak, play, grabatu, ediziozko tresnak, iraupena, hainbat ezaugarri eta bar, eta bar. Bale, gero oso garrantzitsua da hemen mikrofono ikurra honetan, mikrofono barneko mikrofono hautatzea edo irteera barnekoa, eta nire kasuan nola audio interface bat daukadan, komplet audio 6 izenekoa, hause aukeratuko dut bi kasuetan. Bai mikrofono hautaketa honetan eta baita soinu irteera honetan, complete 6. Bale. Lehen aipatu dugun bezala, gure kasuan musika podcast bat egingo dugu eta komeni da lehenbailen fitxategian proiektuari izena ipintzea. Horretarako, gorde proiektua eta izena ipeniko diogu. Podcast musikaz blai 01. Gorde. Urrengo pausoa izango da, lehen aipatu dugun bezala, ahotsak grabatu aurretik gidoi bat prestatzea. Beraz, nik hemen daukat gidoia prestatua, zabalduko dugu, eta bertan ikusten dugu nola zatitu ditudan 4 zatitan gidoia, ezta? Batetik sintoniaren lokuzioa, bigarrena lehen abestia eta ongitorri lokuzioa, hirugarrena jinglearen lokuzioa, eta laugarrena bigarrena abestia eta agurra lokuzioa. Bale, lehengo pausoa izango da grabatzea sintonia. Horretarako, itzultzen gara gure proiektura eta sakatuko dugu monograbazioa. Beraz, mikro bat grabatzeko kanal bat edo monoan nahikoa da. Bale, sakatuko dut rec botoia eta berehala hasiko naiz grabatzen. DJ Makalaren eskutik asteburuero Musikaz Blai podcast saioa. Munduko musika mota ezberdinak noiz nahi entzungai. Info gehiago irubebikoitza musikazblai.eus. Bale, hor ikusten dugu nola grabatu dugun lehen zatia, alegia sintoniaren lokuzioa. Zer egin dezakegu audio honekin? Lehenengo gauza izaten da normalizatu. Efektu bat, non audioaren volumena orekatzen da eta hartzen du beste itxura bat. Guazen normalizatzera. Ken bat dB, A2, eta ikusi duzuenez, uinaren tamaina igo da, eta ziurrenik audioa hobeto entzuten dela. Guazen entzutera. DJ Makalaren eskutik asteburuero Musikaz Blai podcast saioa. Munduko musika mota ezberdinak noiz nahi entzungai. Info gehiago irubebikoitza musikazblai.eus. Bale, ikusten dugu nahiko ondo dagoela. Hemen hasieran eta amaieran lupa handitzen badugu, akaso zati hauek moztu dezakegu. Ebaki, moztu, eta hemen gauza bera. Hemen ebaki edo moztu. Bale, eta horrela garbiago eukiko dugu audio hori. Gordetzen dugu proiektua, gorde proiektua, eta lehen audioa sintoniaren lokuzioarena prest dugu. Ongi, urrengo pausoa izango zen importatzea edo ekartzea sintonian erabiliko dugun kanta edo kantaren zatia. Horretarako, momentuz itxiko dugu gidoia eta ekarriko dugu kanta edo abesti hori gure proiektura. Ez zuzen hau, hemengo hau, askatzen dut hementxe, eta ikusten duzuenez, bi pista dira estereoa delako, bai? Esan dugu mikrofonoa monoa dela, baino musika normalean estereo edo bi kanaletan dago, bai? Bale, mututuko dugu hau, eta entzungo dugu ea nola sonatzen duen.
Bale, horreraino egingo dut. Zati horreraino. Eta hau dana ebaki egingo dut. Entzuten dugu, aberea nola gelditu den. Bale, nahiko desente gelditu da, eta hemen egingo dut, amaieran, ingelesez fade out esaten dena, efektu bat dela desagertzea. Bale. Hori da. Bale, orduan ja gorde dezakegu proiektua. Eta hurrengo pausoa izango da, sintonia editatzea. Goian daukagu hemen isilduta edo mutututa gure ahotsa grabatua. Hau ipiniko dut aurrerago. Hor, adibidez. Eta orain, hurrengo pausoa izango da, beste efektu bat ipintzea izena duena autodac. Eta honek egiten duena da, ahotsa dagoen zati horietan, musikaren volumena jetxingo da. Bai? Orduan, guazen ikustera, hemen, hainbat balore sartu ditzakegu, kopurua, ze volumenarena, ken 15, volumen bajoago, edo ken 10. Nola ken 12 zegoen, ken 12 uzten dugu, eta ondo dengo da. Eta ikusten duzuenez, hor justu, ahotsa dagoen zati horretan, volumena jetxi egin da. Guazen entzutera, emaitza osoa, ea nola sonatzen duen. DJ Makalaren eskutik, asteburuero Musikaz Blai podcast saioa. Munduko musika mota ezberdinak noiz nahi entzungai. Info gehiago, irubebikoitza musikazblai.eus. Gordetzen dugu proiektua, eta dagoeneko sintonia egina eukiko genuke. Behin, sintonia grabatu dugula, bigarrengo pausoa izango zen, gidoia jarraituz, lehen abestia eta ongi etorri lokuzioa burutzea. Horretarako berriz gidoia zabaltzen dugu, baten diogumen espazio pixka bat, eta hor daukagu bigarren testoa grabatu beharko duguna. Horretarako lehenik bi hauek mututuko ditugu, kehituko dugu pista bat, pista kehitu berria, pista monoa. Pista berri honetan grabatuko dugu bigarren lokuzioa, edo ongi etorri lokuzioa. Goazen grabatzera. Kaixo entzunleok, ongi etorriak Musikaz Blai podcast saioko lehen denboraldiko lehen atalera. Gaurko saioan, hainbat aurrerapen, esklusiba eta nobedade entzuteko aukera edukiko dugu. Horien artean, hemen entzuten ari garen, Agentzia Sonora izeneko egitasmoaren Kumbia Jungla Sonora abestia. Bale, listo, hor grabatu dugu, eta lehen bezala aurrenengo pausoa izango da normalizazioa, efektua ipini. Ados, eta hor ikuiko dugu gure pista grabatua. Lehen bezala garbituko ditugu hasiera hauek. Zabatu. Eta hau ere. Eta hor eukiko genuke gure... Kaixo entzunleok, ongi etorriak Musikaz Blai podcast saioko lehen denboraldiko lehen atalera. Bale, gorde proiektua. Eta lehen bezala, hurrengo pausoa izango da abestia ekartzea. Zabaltzen dugu hemen. Hauxe du. Bale, hor ikusten dugu pista estereo bat dela. Eta egingo duguna da gure lokuzioa moztu. Eta
eta ipini pixka bat aurrera hortze bertan. Vale, lehen bezala hau gora, dugu autodak efektua ipini. Eta ikusten dugun bezala, zati horretan, jaitsi da, eta ikusiko dugu emaitza. Kaixo entzunleok, ongi etorriak Musikaz Blai podcast saioko lehen denboraldiko lehen atalera. Gaurko saioan, hainbat aurrerapen, esklusiba eta nobedade entzuteko aukera edukiko dugu. Horien artean, hemen entzuten ari garen, Agentzia Sonora izeneko egitasmoaren Kumbia Jungla Sonora abestia. Vale, pues ikusten dugu bikain gelditu dela, guazen entzutera nola gelditzen den sintonia eta lehen kantua batera. Play. DJ Makalaren eskutik asteburuero Musikaz Blai podcast saioa. Munduko musika mota ezberdinak noiz nahi entzungai. Info gehiago, irubebikoitza musikazblai.eus. Kaixo entzunleok, ongi etorriak Musikaz Blai podcast saioko lehen denboraldiko lehen atalera. Gaurko saioan, hainbat aurrerapen, esklusiba eta nobedade entzuteko aukera edukiko dugu. Horien artean, hemen entzuten ari garen, Agentzia Sonora izeneko egitasmoaren Kumbia Jungla Sonora abestia. Vale, ikusten dugu bikain gelditu dela, orduan gordeko dugu proiektua, eta jarraian hirugarrengo pausoa egingo dugu, jingle bat sortu. Behin gainditu dugula bigarrengo pausoa, hau da, lehen abestia eta bere lokuzioa ongi etorriarena grabatzea, joango gara jingle bat egitera. Eta horretarako, hautatuko dugu kantu bat. Hain zuzen, nik hauxe bera aukeratuko dut. Orduan, ipintzen dugut proiektuan, abesti osoa izan beharrean, lehen zatia bakarrik erabiliko dut. Horretarako, hautatuko dut hau dena, eta moztu egingo dut, edo baki. Vale. Pusketatxo honekin, moztuko dut, eta ipiniko dut, hortze gutxi gora. Mututuko ditugu, ez da guztiak, eta bakarrik azkenengo hau erabiliko dugu. Horretarako. Vale. Hain zuzen, erabiliko dudan zatia, izango da, hau ere ebakingo dut, hauxe. Vale. Eta orain honen gainean kanale bat grabatuko dut ahotsarena, jinglea burutzeko. Horretarako gehituko dut pista berri bat. Hain zuzen, mono pista bat. Eta hor daukat. Zabalduko dut gidoia. Eta hor daukat, hirugarrengo tekstua, motxa, honei, gehitzeko. Hau mututuko dut. Eta guazen grabatzera. DJ Makalaren eskutik, Musikaz Blai, zure belarrientzako janaria. Hor daukagu, grabatutakoa, eta joaten gara efektua normalizatzera. Normalizatu. Ados, hor dago. Vale. Behin normalizatu dugula, berriz piztuko dugu, hurrengo pausoa izango da, autodak efektua erabiltzea. Horretarako hautatzen dugu audioa, eta juten gara efektura autodak. Vale. Eta hor ikusten duzuenez, betiko
tak kopurua, ken 12 dB, ados, eta bazen entzutera emaitza. DJ Makalaren eskutik Musikaz Blai, zure belarrientzako janaria. Bale, hor dugu jingelaren lokuzioa. Bale, eta azkenik, laugarrengo pausoa, gidoia jarraituz, izango da, bigarren abestia eta agurra lokuzioa burutzea. Mugitzen dugu gidoia eskubira, hurrengo pausoa izango da, bigarrengo abestia ipintzea gure proiektuan. Hortze, hautatuko dugu kantua, eta kolokatuko dugu justu jingelaren amaieran. Hortze. Vale, hau edanak mututuko ditugu, pista denak isilduko ditugu, eta grabatzeko bigarren abestiaren agurra lokuzioa, pista berri bat zabalduko dugu. Hain zuzen, pista gehitu berria, pista monoa. Amaieran, hemendikan gutxi gora bera grabatuko dugu. Isilduko dugu edo mututuko dugu bigarrengo abestia, rek botoia zakatu eta grabatuko dugu. Entzuten ari zaren Batxes y Deseos abestia, Makala eta Jimmy Bidaurretak sinatzen dute eta abeslari gonbidatua London hiriko Fetzila emakumea dugu. Hau izan da dena gaurkoz, eskerrik asko Musikaz Blai podcast saioa entzuteagatik. Hurrengo astera arte, aio! Bale, hor daukagu. Hautatzen dugu beti bezala eta hurrengo pausoa efektua normalizatu. Ados eta ja volumena igo zaigu. Hautatuko dugu moztu eta ipini hortxe. Berriz piztuko dugu hau eta aplikatuko diogu autotak efektua. Dago, ados. Eta ikusten duzuenez, hemen jetxi da. Zungo dugu emaitza. La llama salta y yo le diré, ven conmigo, ilumíname el camino. Entzuten ari zaren Batxes y Deseos abestia, Makala eta Jimmy Bidaurretak sinatzen dute eta abeslari gonbidatua London hiriko Fetzila emakumea dugu. Hau izan da dena gaurkoz, eskerrik asko Musikaz Blai podcast saioa entzuteagatik. Hurrengo astera arte, aio! Bueno, hau izan da dena. Lehenik egin dugu sintoniaren lokuzioa eta sintoniaren abestia hautatu dugu. Bigarrena egin dugu lehen abestia eta ongi etorri lokuzioa. Jarraian, hirugarrengo pausoa izan da jingelaren lokuzioa egitea. Eta azkenik, laugarrengo pausoa, bigarrengo abestia eta agurra lokuzioa. Beraz, eukiko genuke ja gure lehen podcasta egina. Behin edizio eta grabaketa denak burutu ditugula, azkenengo pausoa izango da behin betiko audio artxibo batean gordetzea gure lehen podcasta. Horretarako, joaten gara, fitxategira eta bertan esportatu aukeratuko dugu MP3 gisa. Beste formatuak ere badaude, WAP edo OGG, baina gure kasuan MP3 gisa. Vale, hor ipiniko dugu lehen erabilitako Audacityren proiektuaren izen bera, podcast Musikaz Blai 01, baina kasu honetan MP3 artxiboan. Gordeko dugu eskritorean, eta ematen digu aukera kalitate ezberdinetan, hartuko dugu altuena, 320 kilobait segunduko. Guardar emango diogu, gorde, eta listo. Hor daukagu gure podcastaren emaitza. DJ Makalaren eskutik asteburuero Musikaz Blai podcast saioa. Munduko musika mota ezberdinak noiz nahi entzunga. Info gehiago irubebikoitza musikazblai.eus. Azkenik, gure podcasta igo beharko genuke edo argitaratu ohiko podcast atarietan. Zate baterako, iVoox, Google Podcast, edo Apple Podcast, edo antzeko horietako batean.